Hauek dira gure produktuak. Eta hauek gure ekoizleak. Etxeko sentitzen eta egin ditugun baserritarrak. Gertukoak eta konfidantzazkoak. Etxekoak. Bizi dugun egoera honek inoiz baino argiago utzi dugu. Zein garrantzitsua den lehen sektore indartsu bat izatea. Osasun eta kalitate berme guztiarekin Gipuzkoarrok elikagaiez hornitzeko gaidena. Orain, inoiz baino gehiago eros ditzakun gure baserritarren produktuak. Etxekoak. Ez daitezela falta mailan gabon hauetan. Etxekoak. Izan daitezela platerean jartzen ditugun jakiak. Bertakoak. Gureak. Erosi geurea. Erosi Gipuzkoa.